Lehenengo hitzaldiarekin hasiko gara, hitzaldi potentea gainera, ze ikastoletatik bertatik ateratako mezua izango da, etorri dadila Koldo Tellitu, mesedez, ikastolen elkarteko presidentea, eta bere hitzaldiaren izenburua, ikastoletatik publikotasun herritar bati begira, autogestio demokratikoaren ikuspegi eta koordenetatik abiaturik parte hartzea erronka. Egunon eta lehenengo eta behin eskerrak emotea ueuri eta bezkiri jardunaldi hauek gure ikastolen inguruan antolatzeagatik. Eta, ja, denporaz justu gabiz, egongo garelez, zuzenean sartuko naiz kontuarekin, ez da? Pizkate, kokatzeko, egia esan da hemen zaudetenok, nahiko kokatuak zaudetenen, baina zertzela da batzuk, gure mugimenduaren hasirakoak bai emotea, ez da? Ondo dakizuen moduan, ikastolok, 60ko hamarkadan Euskal Herrian sorturiko kultura eta hezkuntza hutsunaren aurrean gizarte erantzun autonomo eta autoeratu gisa agertzen gara. Herri ekimenak 20. mendean ohiko eskolaren alternatiba izateko sortutako eskolak dira ikastolak, eta aldi berean, gure hezkuntza eredua poliki-poliki eraikitzen ahalegindu den mugimendu bat ere bagara, ez da? Beraz, ikastola gertakaria, hasieratik ondorengo osagaiak biltzen ditu, ez da? Alde batetik euskararen berreskurapena, eta bestetik, euskal kulturaren transmisioa eta hezkuntza dimentsioa. Euskalduntasun hitzak biltzen duen konzeptuak, ez da? Eta gero, eta garrantzik itxea hau izan da, gizarte dimentsioa, ez da? Bi dimentsio hau elkarra egiten ondorioz, gizarte mugimenduaren itxura nortasuna izan dugu hasieratik, eta, ez gara hezkuntza erantzun soila. Ez gara ikastetxe talde batek bakarrik, hau da, gizarte dimentsioa edo gizarte mugimendu hori gure hasieratik izan dugu. Eta, bi elementu hauetatik, nik uste dut bi osagarri ondoreatu daitezke ikastoletatik hasieratik. Alde batetik ikastola, euskal gizartearen zati baten erantzun autoeratua hezkuntza eta kultura arloetan, eta bigarrena gizarte mugimendua, ez da? Egia esan da, ikastolen autoeraketarako bidean orantz sozietario desberdinean emoten da hasiera baten, ez da? Pizkatamen denbora daramasunok badakizue, izan ginela elkarte mugatuak, inkluso elkarte anonimoak, kultura elkarteak, inkluso elizarekin lotutako elkarteak ere izan badira. Baina, sozietate kooperatiboak, sozietarioki kooperatiba elkartea, pizkanaka, iaia nagusitu da gure artean, ez da? Esan dakoa, autoeraketaren esparruan, kooperatibaren jantzia ez da izan gure hasierako autua, baina gaur egun, ia ikastola gehienak kooperatibak dira. Naiz eta ere egia ez da, badaude ikastola batzuk, ja 50 urte kooperatiba bezala daramatenak, ez da? Hala era, gero nazioarteko kooperatibaren aliantzaren printzipioen inguruan komentatuko dugu, borondatezko atxikimendu kooperatibarekiko, Bazkideen partaidetza demokratikoa, Bazkideen partaidetza ekonomikoa, kooperatiben autonomia eta independentzia dozein botereekiko, Bazkideen hezkuntza formazio eta informazio eskubidea, kooperatiben arteko lankidetza, inguarearekiko interesa, hauek diraz, gero aztertuko dugun kooperatiboismoaren printzipioak, eta egia esan da ikastoletan printzipioak betetzen ziren hasieratik, ez da? Eta horregatik, horri ipini dut pizkat kontrastatzeko ikastola bakoitzaren definizioa egin dugunean bereziki elementu hauek kontutan izan dugu. Alde batetik, nortasun juridikoa propioa duen ikastetxe bat dela, kooperazio bidez kudeatzen den hezkuntza komunitate euskalduna da, bere hezkuntza proiektua kudeatzen duena, ikastolen hezkuntza proiektua mankomunean oinarritzen dena, bere hezkuntza komunitatearen lankidetzaren bidez, bere ingurune hurbilarekin elkarrera ginean, ikastola eredua sustatuz, bere helburua da eskola eta hezkuntza euskaldunak garatzea eta gizarte kohesioan laguntzea. Hau da, normalean, ikastola bakoitzaren definizioa egin dugunean erabili dugun konzeptuak, eta aldiz ikastolen mugimendua definizioa egin dugunean, gure azkenengo biltzarretan,
hau zeda. Ez da, euskara eta euskal kultura ardatz duen sare bat gara, lankidetzaren bidez kudeatutako antolakuntza dugu, Euskal Herria dugu, gure esparrua, ez da, eta, sujeto aktibo eta laguntzaile gara Euskal Herriaren hezkuntza sistemaren garapenea eta euskararen indartzean, ez da. Eta, ikastolaen sarea kooperazio bidez kudeatzen den erakundea da. Eta, gero gehituko genuke agian, hezkuntza zerbitzu kolektiboak ere ditugula eta horreri ere garrantzi handia emon diogu, ez da. Gure ganapenaren ondorioz, gure helburutara iristeko ikastolak kooperatibagintzaren hainbat printzipio, besteak beste edo berezik izango nukene interkooperazioa bultzatu dago, ez da, gure ohiko jardun bidean. Eta lehen esan bezala gure gaur egun, Araba Gipuzkoa eta Nafarroako ikastola guztiak bi izan ezik, momentu honetan kooperatiba ditugu. Egia esan da, iparraldean beste gizarte eta testu inguru batean, kultur elkartea da aukera nagusia, nahiz eta, nik uste dut, gizarte ekonomian kokatutan dauden elkarteak dira, eta lehen aipatutako mugimendu kooperatiboaren printzipio guztiak betetzen dituzte hegoaldeko ikastolak bezala, ezta. Gure egiturak eta nagusia bideratzeko garaian, Europar kooperatibo baten autua egin genuen ikastolok, beraz, esan dezakegu ja kooperatiba ikastolen eta ikastolen elkartearen neurriko jantzia dela, ez da. Egia esan da gaur egun ere ikastolen artean kooperatiba eredu ezberdina daude, batzuk dira gurasoen kooperatiba, langileen kooperatiba mistoak, baina dena den formula bat edo bestearen gainetik nik uste da azpimarratu behar duena da ikastolen erabaki organoetan hezkuntza komunitateko partaidek elkarrekin erabakiak hartzeko benetako partaidetza lortzea dela helburua. Hau da, formula ezberdinak ditugu, kooperatiba formula ezberdinak ditugu, baina gure helburu nagusia da orain aipatutakoa. Hau da, ez gara formula juridiko hutsean gelditu. Ez da bakarrik gure ikastolei kooperatiba deitu, baizik eta kooperatiba barneratu, ez da. Eta, ibilbide honetan beraz, lehen adieraztu bezala, hasierako bi ezaugarriei, hirugarren bat lotzeko moduan gaude, ez da. Ikastolak kooperatibigintzaren ezaugarrietan oinarriturik, ikastola eta forma kooperatiboaren arteko identifikazioa dago. Ikastolok autoeratzerakoan kooperatibaren aldeko aukera egin dutela, ez da. Eta, ondorioz, beste mugimendu batzuekin bat egin dugu, gure historian zehar, bi nagusiki, alde batetik euskaldintza eta bestetik kooperatibaren mugimenduak. Mugimendu hauek, elkarren arteko antza badute, eta, azpimarratuko genuena da, gizarte erantzun autoeratuak direla oinarrian, behar ezberdinei erantzuteko antolatuak, lehen apiatu ditu Eitorrek, asmoa dela horren inguran jarraitza, eta guk argi daukagu, mugimendu hauekin antza dugula, eta beraziki, bakoitzak esparru batean, eratu genuen erantzuna. Guk, hezkuntza alorrean, edo esate baterako AEK, helduen alfabetizazioan, ez da. Eta gero, bigarren elementu aman komunean duguna, eta nire uste dute garrantzi handikoa dela, da estatu eta merkatuaren logikaren aldean, komunitate logikatik, hau da, herritarren arteko elkar lotura horizontalitatik eratortzen diren beste balio batzuk, hau da, elkartasuna, lankidetza, auzalana, bultzatzen dugun mugimenduak garela. Hau da, egungo gizartean nagusi diren bi logika soil hauetatik, merkatua eta estatua, ies egiten dugula, ez da. Kooperatibismo azken finean, komunitate logikatik eratortzen diren balio hoien instituzionalizazioa edo erakundetzea da gure ostez. Beraz, globalki esan da, gu bezalako mugimenduak 21. mende hasieran demokrazia sozialarekiko ikuspegi berritua dakargu, ez da? Partaidetza soziala eta berrikuntza zibilarako hasi bihurtzen gara, berez eta beste mugimenduarekin batera. Eta zilborrari
begira egon barik, halako mugimenduok gizarte bestera batera antolatzeko gure ustez ezinbesteko baldintza gara, ezta? Hori horrela izan da, gure ustez, estatuak gertu egon behar du komunitate logiketatik sortzen diren ekimenetan laguntzeko, ekimen hauekin dinamika orekatu bat eraikitzeko eta erabakiak adostasunez hartzeko. Are gehiago gure ustez, eta hainbat aldiz horrela aldarrikatu dugu, prest egon behar du hainbat zerbitzu publikoak irabazi asmorik gabeko gizarte ekimenetan kudeatuak izan daiteze. Beti ere, eta azpimarratu behar da, bai elkartearentzat eta bai gizarte osoarentzat onuragarriak diren sede sozial garrantzitsu alde lan egin behar dute ekimen horiek. Atik aldi berean, logikoki aukera aurrera eraman da gizarte zibilak garatzen dituen ekimen horiek estatuaren baimena eta ikuskapena behar dute eta gainera zerbitzu publikoaren kudeaketaren ari denez programatzeko eta koordinatzeko eskumena ere badagokio estatuari. Hau da, erakunde horiek administrazioaren plangintza orokorraren esparruan jardun behar dute, ezta? Beraz, eta hau azpimarratu beharra dago, komunitate logikan oinarritutako mugimenduek, kooperatibigintzak, gure ustez erantzunkizun handiago hartu beharko luke eta zerbitzu autogestio demokratiko dun formula txikiak gainditu eta erabaki publiko garrantzitsunetan eragiteko bideak aurkitu behar du. Eta nola ez, horrekin lotunda, gobernantza molde berriak planteatu. Edozein kasuan ere, azpimarratu behar dena da, herri ekimenetik sortuak izatea sekulako garrantzia duela, eta herritarren elkar arteko lotura horizontalitik eraikiak izatea ere garrantzitsua dela. Ez da gauza bat artifiziala izan behar, baizik eta hortik sortua izan behar dela, ez da? Horrela, zerbitzu publikoen kudeaketaren inguru planteamentu berritu hau, gure ustez ezin da planteamentu residuala edo planteamentu koiuntural bat izatea, ez da? Baizik eta zerbitzu sozialen kudeaketarako modu berri bat, deszentralizatuagoa, berritzaileagoa eta eraginkorragoa izan behar da. Eta horren ondorioz, erabaki publikoetan sektore eta aktore berriak erabaki espazio horretan kokatu behar dira, ez da? Komunitate logikan oinarritutako mugimenduak, gure ustez biharretziko ongizateren diseinu arrazionalago baten erdigunean lekua aurkitu behar dute. Eta, nola ez, gure ustez publikoa ezin da soilik zerbitzu hiperzentralizatu eta teknikoki katalogatutakoen emaile itxua eta mutua izan, hau da, ikutzen dituen gizartearen esparruak, parte hortze hori bultzatu behar da. Horregatik esaten duguna, ezin da nahaztu publikoa estatuarekin, hori jagobinismo berri antzeko batean erortzea litzateke, baino era berean gizarte zibila ez da merkatua, askotan liberalismo berriak apropos sinestarazi nahi dugun moduan, ezta? Hau pizkat planteamentu, zerbitzu publikoen kudeaketaren inguruko planteamentu orokorra izango zen, eta orain pizkat ja gure mundura, hezkuntza mundura hurbilduta, eta aurreko guztia kontutan izan da, gure planteamentu zein da. Gura etzat izaera sozial nabarmena duten ikastetxeak, irabazi asmorik gabekoak, gizarte ekonomian kokatuak, kooperatismoan kokatuak, hezkuntzaren arloan ongizatearen oinarrizko helburuekin bat egiten dutenak, sistema publikoaren parte dira. Egia esan da, beste zenbait ezaugarri ere izan beharko lituzke. Oinarrizkoena ikasle guztiak onartzea eta estea bazterkeriari gabe, demokratikoki kudeatuta egon behar dira, hau da, hezkuntza proiektuaren jabea hezkuntza komunitate osoak izan
izan behar du, ikasle guztien aukera berdintasuna, konpentsatzailea, hezkidetza, inklusibidadea eta gizarte kohesioa sustatu eta bermatu behar dute, jasotzen dituen funts publikoen erabilera ere adieraziko du, eta gardentasunez erabiltzeko konpromisoa hartu behar du, horretarako konpromisoa betetzeko kontuen ikuskaritza egingo dute. Ideologikoki anitzak eta laikoak izan behar dira, behar izan bereziko ikaslei begira bere harrera plana izan behar dute, ekonomia ekitaldi batean emaitza positiborik sortuz gero ikastetxea hobetu edota zeregin sozialetara bideratu behar dira emaitza horiek, eta azkenengoz, eta garrantzi handia duena gaur egun hemen, elkarte titularra desagertuz gero, bere ondarea hezkuntza administrazioaren eskuetan egon behar da, ezta? Eta beti ere, administrazioak baimendu eta ikuskatutako ikastetxeak izan behar dira. Plangintza orokorraren barruan eta, lehen aipatu den bezala, kudeaketa ekonomiko gardena izateaz gain, administrazioaren kontrolpean, administrazioen eskuetan ipiniko dute beraien kudeaketa ekonomikoa, ezta? Azken finean, guk publikotasuna publiko herritar ikuspegian kokatzen dugu. Ez titulartasunari lotuta. Ez ikastetxearen titulartasunari lotuta. Komunitateari lotua eta gure ustez hezkuntzan ere demokrazia parte hartzailea gauzatzeko. Gure ustez ikastetxe bat publikoa izateko ez dela ezinbesteko baldintza administrazioaren titulartasuneko izatea. Eta galdera izango zen, kasu honetan, eta zertarako nahi dugu titulartasuna, lehenengo garrantzitsuena ikasteratzearen erabaki nagusiak hezkuntza komunitatearen eskuetan egoteko. Alde batetik hezkuntza proiektua definitzeko, gure barne antolaketa erabakitzeko, baliabideen kudeaketa nola izango den erabakitzeko, edota langileen kontratazioa ikastetxe bakoitzeko batzordearen bitartez egiteko era parekidean langileen ordezkariekin, ezta? Azken finean, hezkuntza izango da gure herriaren erronka handienetako bat, eta hausnartzekoa da ze punturaino ikastola eredua erresten duen berrikuntzarako prozesuak abiatzearena. Gure ustez, bai. Eta gure ustez bai zergatik gure ereduak dituelako hainbat ezaugarri. Dela autonomia pedagogikoa, dela gobernantza moldea, dela kontratazio sistema propioa, eta dela bereziki proiektuaren ardura gurea izatea. Ikastola bakoitzaren komunitatea izatea. Eta egia da, gure eredua indartu behar dugula pentsatzen dugu, baina era berean, ideia ez da horren beste guk gurea indartzearena bestea kontuan hartu gabe. Azken finean gure ustez, etorkizuneko giltza, merkatu, estatu eta kooperatibismo arteko elkar hortan, dinamika orekatu berri baten eraiki behar da eragile horien artean. Eta egia esan da, gure pentsatzen duguna da, gure eredua indartzea ona izango dela administrazioaren ikastetxearen txako. Hainbat ezaugarri, ditugun hainbat ezaugarri, estatu administrazioa modernizatzeko neurrian, pista oso interesanteak eman ditzazkenak. Autonomia, autoeraketa, gobernantza eredu berritzailea. Eta orain, pizkat bai erreflexio batzu, hau gure gaur egungo argazkia izan da, gerora begira zenbait gogo eta. Ez da, azken finean, gure profil sozietario dagokionez, eta proposamen itxi bat azaldu gabe, gerora begira hainbat iradokizun adierazi, ez da? Ikastole mugimentua ezin da geldirik egon, eta gurean ere akatzak edo arazoak daude, eta horri hausnartu behar dugu, eta bidea emon behintzat hausnarketari eta irten bidei, ez da? Lehenengoa,
oso garrantzitsua. Ikastola entitatea itxuratu duen azken urteotan jatorrizko diskurtsoarekiko koherentzia mantendu behar dugu. Eta barriro ere, hasieran aipatutako hiru ezaugarri azpimarratu. Hau da, euskal gizartearen zati baten erantzun autoratua hezkuntza eta kultura arloetan jarraitu behar dugu izaten, barriro ere, gizarte mugimentua jarraitu behar dugu izaten, ez hezkuntza erantzun soila eta kooperatiba klabean ulerturiko elkartea izan behar gara. Eta honek gure ustez, barneko ezioa ez ezik, euskal gizartearen aurreko zilegitasuna emango digu. Aurreko printzipioarekin bat eginez, argi dago euskal gizartean txertaturik egoteko parte hartze soziala bermatzeko gaitasuna bermatu behar dugu. Esandakoa, ez gara hezkuntza arloko erakunde hutsa eta beste gizarte mugimendu eta eragilekin batera agertzeko eta akordioak lortzeko ahalmena erakutsi behar dugu. Guretzat printzipio nagusi bat izan behar da interkooperazioa. Beste mugimenduekin elkarlanean aritu. Eta horretan sakondu behar dugula hurrengo urteetan pentsatzen dugu. Eta gure kasuan, logikoki, bereziki norekin, euskalgintza eta kooperagintzan dauden dagoen erakundeekin, ezta? Zergatik, beharrak komunean lantzeko nik uste dute apostu interesgarria delako, eta interkooperazioa bera indargune politiko bezala erabiltzeko. Gure ustez hori bultzatu behar dugu. Eta aliatu nagusi batzuk esparru hauetatik sortu behar dira. Agian gaur egun ditugunak baino gehiago. Horretan sakondu beharra uste dut badugula. Eta nola ez, arlo unibertsalean bere hizkuntza duten eta bere hezkuntza sistema izan nahi duten herri eta nazioarteko elkarte eta erakunderekin ere hor ere aurrera pausoak eman behar dugu. Gero sementeko ordezkariak hemen agertuko dira eta gure ustez ere hori badabidea. Beste zenbait eragilekin ere ari gara azken aldian, Kolonbiatik etorritako ordezkariekin, Guatemalan zenbait ikastolak ere bultzatutakoa, eta gerora begira gure ustez interkooperazio printzipio hori indartu behar dugu eta sendotu behar dugu. Gerora begira gure jita soziala erakutsi beharrean egonik, lehen aipatu duan bezala, ere ezinbestekoa da autoeraketarako autonomia eta independentzia mantentzea, ez da. Lehen esan bezala ez gara hezkuntza arloko erakunde hutsa eta beste mugimenduekin gauzak egiteko beharra daukagu. Baino, eraberean ere, ahaztu barikera, gure ibilbidea, gure ezaugarriak eta askotan ere gure interesak, ez da. Eta ikastolen taldeak lankidetzan eta harremanak eta itunak beste agente batzuekin ezartzeko borondatea badugu ere, argi daukaguna da ez dugula inolako erakunde publiko eta pribatuarekiko menpekotasun estrategikorik adieraziko. Independentzia eta autonomia hori mantendu behar dugula, pentsatzen dugu, ezta. Aurrekoarekin batera eta erakunde ikuspegitik, ondoko printzipioak garatu behar ditugu gure jardun bidean, ezta. Alde batetik, lankidetza eta elkar mendekotasuna. Ikastola bakoitzak ikastolen taldeko gainerako ikastolekin elkartuta dago. Hezkuntza sare bat eratzeko eta elkar sendotzeko bere artean ezarritako elkar mendekotasun eta lankidetza loturei bitartez. Bigarrena izango zen elkar lotura eta artikulazio printzipioa. Ikastolen taldeak dinamizatu egiten du bere hezkuntza sarea, bere maila guztietan ongi elkarlotuta eta artikulatuta egon dadin. Eta horrela, ikastolen arteko informazio eta komunikazio harreman fluxua norabide guztietan gauzatzen da. Hemen barrio ere interkooperazioaren ideia badago, baina kasu honetan gure mugimenduaren barruan. Agian honetan ere sakondu behar dugu eta fluxu hau askoz ere azkarrago izan behar da, ezta? Aniztasuna eta malgutasun printzipioa. Ikastola bakoitza berezia da, hasieran esan dugu nortasun juridikoa propia du, eta errealitate soziokultural eta testu inguru politiko administratibo konkretu baten kokatuta dago, ezta?
Eta ugaritasun horretatik abiatuta, egoera desberdin eta aldakorrei malgutasunez egokitzeko ikastola bakoitzak duen ahalmena, ikastole taldearen edo kolektiboaren garapena eutxigarria izateko bermarik hoberenak dira gure ustez. Eta azkena, logikoki, etengabeko hobekuntzaren printzipia. Hasieran puntu honetan esan bezala, ikastolok badakigu hezkuntzaren eta eskolaren eginkizun berrikusten ari dela, eta erreforma etengaberen beharrean gaudela. Aldaketa asko ikusten ditugu gure gizartean, eta ondorioz aldaketa gabeziak eta kontraesanak ere azalatzen dira gure ikastetxetan. Bide horretan, gerora ere, eraldaketarako gaitasuna erakutsi behar dugu. Euskal gizartearen eraldaketan parte hartzen segitu behar dugu, garbi egonda, hezkuntza bakarrik ez duela mundua edo behintzat gure mundua eraldatzen, baina era berean gizarte eraldaketarik ez dago ez da egongo hezkuntzaren ekarpenik gabe. Edozein taldeak, edozein erakundeak, eraginkorra izan nahian, bere sedeak eta ikuspegia gauzatzeko, gerora begira jarraipena ziurtatu beharra du, ezta? Eta erakunde eta elgarte gisa azken 50 urteetan bere burua nabarmendu duen taldeak neurriak hartu behar ditu. Eta datozen urtetarako, hemen aipatuko dut, mai gainean ditugu erronkak edo gaiak aztertze gai izan daitezkenak, ezta? Lehenengoa, eta azken aldian ikusten dut kezka handia bihurtu den kontu bat, hau da. Partaidetza sozialean oinarrituriko erakunde kooperatiboa izanik, zelan zaindu gure titularren eta bazkideen parte hartzea, ez da? Azken aldian ikusten ari garena, orokorrean parte hartzea jaitsi dela, ikastoletan ere, eta zer egin hori igotzeko, ez da? Gure buruari galdetzen ari gara, eta nioz eta hausnartu behar dugula, formula berriak topatu behar ditugu, orain arte izan ditugun formulak ja ez datoz bat gure gizarteak eskatzen duenarekin. Gaur egun ikastolok jendarteak dituen fenomeno garaikidei erantzutenko gaitasuna erakusten aldugu. Argi daukaguna da parte hartzea motibagarria izan behar dela. Ezin da karga bat bezala irudikatu. Bazkideek, gurasoek, ezin dute irudikatu karga bat bezala parte hartze hori. Hau da, azken balantzea, gurasoentzat, bazkideentzat, positiboa izan behar da. Bere parte hartzearen inguruko balantzea positiboa izan behar da. Nola lortu, ez da? Interesa dituzten arloetan parte hartuz, hau da, motibagarria izateko hori bultzatuz, izan daiteke aukera bat. Argi daukaguna da, horretan hurrengo urteetan sakondu behar dugula, eta bereziki ikusi, garai berrietan ezote diren beharrezkoak formula berriak parte hartze hori bideratzeko edo sustatzeko, ez da? Titulartasunaren osaera. Kooperatiba espazio edo arlo hau onarturik, tokian tokiko ikastola proiektua burutzeko kooperatiba nortzuek osatzen dute planteatzen jarraitu behar dugu, ezta? Gaur egun gurasoen ekarpen nahiko alda, lankideak erakarri behar dira titulartasunera, lehen esan bezala, formula ezberdina ditugu gaur egun ikastoletan, batzuk dira kooperatiben, gurasoen kooperatibak, langileen kooperatibak, kooperatiba mistoak, horren inguruan erreflexio sakon bat behar da. Ez da, ezin da formula egokiena guztion parte hartzea ziurtatzeko. Erabaki nagusietan, komunitateko guztiek parte hartze, benetazko parte hartze bat izateko, ez da? Eta horrekin batera beste galdera bat. Nortzuek izan nahi dute eragile gaur egun eta bihar kooperatiba bakoitzean. Horri ere, badaukagula erronka bat, ez da? Azkenean, komunitateko estamentu guztiak kooperatiban tokia izan behar dute. Nola lortu tokia eta benetako parte hartze bat bultzatzea, ez da? Barkatu, Eta bi gai hauen
inguruko hausnarketan norabide honean jartzeko, egun ikastoletako lidergoa bereganatzen duten titular eta profesional arteko elkarlana ezinbestekoa dugu. Hori bai argi ikusten dugu, ordezkarien eta langileen artean elkarlana ezinbestekoa dela, baina horrekin batera ere beste galdera bat etortzen zaigu, ez da? Aipatu dugun erreflexio edo eztabaidagune hauek ikastolen aldetik bakarrik egin beharreko hausnarketa dugu, edota konpartitu aldugu kooperatiba arloko beste kooperatiba, talde eta ordezkaritzako erakundekin. Gu garbi daukagu, hemen aipatu ditugun erronkak, parte hartzen inguruko erronkak, gureak bakarrik ez direla. Ni uste dute mugimendu sozialetan eta kooperatibi gintzan, erreflexioak ere mai gainean daudela, eta agian honetan ere gu gurea egitetik aparte, beste zenbait mugimenduekin egitea erreflexio eta eztabaida horrek interesgarria litzateke, ezta? Eta amaitzeko egiaztapen bat. Ondo elikatzen ez den lorea, simeldu egiten da, ezta? Kooperatiba lorea asko maitatu arren, ez badugu behar bezala zaintzen, eskua artean hil daiteke. Eta neurriak hartu behar ditugu. Eskerrik asko.